Egunon guztioi. Ongi etorri 2026ko etasi astera, talentuaren astera, ja bagoi ez pixkanaka izen hori aldatzera. Azkar hasi nahi dut, puntuan hasi nahi dut, ze nahiko denbora mugatua daukagu eta ikastetxe batzuk sartzea nahi ditugu, beraien esperientziak eta nola antolatu duten guzti hau azaltzeko, orduan, azkar, testu inguruan nahiko azkar emangot, bale? Badabil jentia sartzen, nahiko arrakastatxo izan da orten bentsat saiotxo hau, eta saiotxo honen helburua, minutu bat. Saiotxo honen helburua, kultura ekintzailea EIP eta EIP, onja badauko ja modulu berria, zikloan integratzea, edo gure proposamena bintzat eskaintzea da, bai? Nola zikloan integratu, eta ze proposamen, eta gero ikastetxe batzuk, etorriko die pixkatori guk esaten dugun, gure proposamen hori, eta guk esaten dugun hori nola aterrizatzen duten, eta nola egiten duten, ikusteko, bale? Garrantzitsua, kamarak piztuta edukitzea, mikroak itzalita, txata irekita egongo da, galderak egiteko, eta bukaran izango dugu tartetxo bat galdera horiei erantzuteko, eta hizkuntzari dagokionez aurkezpena erderaz jarriko dugu, guk euskaraz hitz egingo dugu, baina zue galderak eta parte hartzea gustoren sentitzen zen hizkuntzan egin aldozu, bale? Ordu beteko saioa izango da, horregatik pixkat azkar ziamarkungo gara, bale? Danak hitza garaiz hartu ardezan, bale? Lehenengo eta behin azteko gara pixkat honekin, bai? Infografiatxo honekin, ez dakit ikusi duzuen inoiz, baina bai ikusten da pixkat eta plano 30 be ikusi aldugu azkenien gure helburua talentu horren garapena da, gure ikasleen talentuaren garapena. Hemen ikusten dugu pixkanaka nola posible dugun talentu hori, gure ikasleen talentu hori garatu. Zer dan talentua galdetu ezkero, nahiko hitz abstraktua da, ikusi aldugu, baina bai ulertzen dugu danok dukugula talentua, gure ikasle guztiak dituztela talentuak, batzuk iskutuan, beste batzuk agerian, baina horretarako beraien autoezagutza eta indarguneak ezagutza garrantzitsua da, gero beraien talentu horre garatu, landu eta azaleratu ahal izateko, bai. Hemen bi gauza nahi ditut landu. Kompetentzia teknikoak ikusten dituzu hor, guk talenturuntz juteko, eta bai gure etasi ereduan kompetentzia teknikoak lantzen ditugu, eta zeharkako kompetentziak ere bai. Zeharkako kompetentzien artean, hauek ikusten dituzu DCB berrian izango ditugun kompetentzia diela, komunikatiboak, kolaboratiboak, pertsonalak, jasangarritasuna, digitala, eta gero badago ekintzailea, bai, horren emprendedoras jartzen dago hori. Hori, gaitasun hori, landuko dugu saiotxo honetan, nahiko motx, eta gaitasun teknikoa ere bai, enplegarritasunari buruzko gaitasun teknikoa ere bai, bale? Entzat, testu ingurua salduko zuago, bale? Eta gero noski balioak, bai? Balioetan betik balioen xirimiri hori gure profesionalak eta pertsona onak nahi ditugulako gure enplegarritasunan eta gure etorkizunian, bai? Bale, esan dut zueten moduan ez, nola 3 foko jarriko ditugu saiotxo honetan, nola lantzen da, nola landu, ero gure proposamenan nola landu bentsat enplegarritasuna ziklo behiradatik, nola integratu IPko modulua edo IPko irakasleak zikloko irakasle taldean eta dinamika horretan, eta kultura ekintzailea zeharkako gaitasun gisa ikustea, bale? Gero baditxu, esan duten moduen ikastetxe batzuk, beraien esperientziak, konpartituko duzkoenak eta pixkat aterrizatzeko lagunduko zkoenak, bale? Gero lagungarri dan zuentzat bai, bale? Horretarako garrantzitsua, bi begirada aldaketa. Bat, FOL jaztala IE, FOL eta IE jaztala IP, ez da? IP ez da FOL berria, askotan esaten dugu moduan, nahiz da edukiak antzerakoak izan, helburu aldatzen da, foko aldatzen da. Odon, foko aldatzen da momentuan, ja beste modu batera landu behar da.
bai. Orduan, guk hemen ipini dugu pixkat enplegarritasunari buruzko ze helburu euki aldaben IPek kasu honetan, bai. Itinerario personal para la empleabilidad. Ezin dugu ahaztu dela ibilbide pertsonala, enplegarritasunerako ibilbide pertsonala. Orduan, orientazioak hartzen dago hor indarra handia, bai. Hemen badauko objektibo jarrita, helburu moduan jarrita, orientar al alumnado para que reflexione sobre el desarrollo de su itinerario, conociendo las características y funcionamiento del mundo laboral. El mundo laboral, lan mundua, ezagutu, eta bere helburu profesionalak eta pertsonalak identifikatu behar ditxula, bai? Gero lan mundu hori lortu, berak nahi ditxun helburuak lortu, kontserbatu eta bertan aldik eta inean, bentsat, garatu ahal izateko, bai? Hori da azkenean foko, orduen, pertsonala da, ibilbide pertsonala da. Eta kontutan hartzen baldin badugu, enplegagarritasunera goia zela, eta hori da helburua, kontutan hartu behar dugu, danok elikatzen dugula hori. Azkenean, lanbide heziketako bizkarrezurra eta helburu nagusia gure ikasleen enplegagarritasuna dela. Eta dano gabitz hori biltzatzen, eta hori lortu nahian, eta profesional honak izan garatzeko lanketa hori egiten, ezta? Orduan, gaitasun hori jartzen dau, gaitasun horrek hartzen dau, foko garrantzitsu bat zikloan. Konstiente egiten gaituztelako batez bere, konstiente egiten gaitxulako, konstiente egiten gaitxulako, hori da helburu nagusi bat. Eta horretarakun behar dugu danok irakasle, talde guztiak elkarrekin, bai? Egiten dugun zerbait da, baina igual ja konstienteki beste modu baten diseinatu aldugu estrategia, bale? Beste begira aldaketa bat, kultura ekintzailea ez dela bakarrik enpresa sortzea. Kultura ekintzailea hori baino gehiago da. Ekintzailea hori baino gehiago da. Bai, azkenean nahi duguna da, ikasleak aldaketa agente moduan zertzea, bere behar hori sortzea, ez? Hemen badauko helburu bat, ez? Crear en el alumnado el deseo, la necesidad de ser emprendedores en cualquier ámbito. Eta ekintzaile posible dute izan, eta posible gara izan, gu irakasle moduan ere bai, edozein esparrutan. Lan esparruan, besten kontura, norberen kontura lanien baldin bagabiz, lagun artean, herrian, familian, bai? Azkenien ekintza izatea hori baino gehiago dala, bale? Hortan goiaz ez, pixkat bi hanka horrek aztertuko ditugu, bale? Hemen esaten dugunien lehenengoko puntua, bai? Enplegarritasuna ziklo ikuspegitik lantzea dala, ez dakit ezagutzen duzuen infografia txau, pausutxu hauek diela eta zikloa diseinatzeko proposamena, prozedura, bai? Horren, ja lehenengoko puntua ikusten dugu dala zikloko irakasle taldea eratzea. Eta zikloko irakasle taldea eratze horretan, esan nahi IPeko irakaslea barruan egon behar garela, baina ez bakarrik barruan irakasle, zikloko irakasle bestiak, teknikak esango baina teknikoak IPkoak ere badia, baina joazen pentsatzera, teknikoak, ez, irakasle teknikoak, beraie pentsatzen, estrategia lantzen dabe, eta gero IPeko irakaslei informatzen zai. Hau da, hola, ian nola txertatu ala. Hori ez da irakasle taldea eratzea, bai? Irakasle taldea eratzea da pentsadan egotea, barne egotea, barruan egotea, erabakiak hartzea. Bere begirada egotea txertatuta azkenien ikaskuntza prozesu guztian, eta zikloen ibilbidean bebai. Eta hori, azkenien, eta enplegarritasunen begiradatik, kontutan hartzen dugu enplegarritasuna, eta baita ekintza eta zeharkako gaitasun gisa, ezin duguela IPeko irakaslea bakarrik egon euki ez. Ardura hori, nik da igual momentu batzutan, ardura handia bagoa euki, baina azkenean danon begirada garrantzitsua da hor, bai? Eta hor ja, lehenengoko pausuan, barruan egon bigare. Zegero urrengoko pausuak ja bestelan jamot geratzen die. Bai, hori kontutan euki, bale? Azkar xamar noia, eta gero bestela galderak izango duzuen. Infografia hau ipintzen dugu hemen, nik uste dut igual, infografia batekin askotan zerbait bizuala denean igual erreza ulertzen dalako. Eta lehen aipatu dugu moduan, eta aipatu duzuen moduan, enplegarritasun azkenean dela, bizkarrezur bihurtzen dela, ez? Osa, gu bagabitz, gure ikasleen enplegarritasunera bideratzen.
Bai erdi mailan, bai goi mailan, beraien helburuak ipintzen, erdi mailakoak igual esaten dutzapen ba, goi maila bat egin, baina beti gabitzen beraien enplegarritasunera bideratzen dana. Nola egiten duten hau, nola egiten duten bestea, erakusten dut modu batera, bestera, zikloaren arabera, ez da? Hemen ikusten dugu azkenean ez, gaitasun hau, gukolan dauko definituta, baina posible da izan, beste modu baten definituta gotia bai, eta definituta daukau gaitasun hau proposamen bada, Azkenean zuek kontutan beti dela hau proposamen bat, enkajatzen botzu ondo, zikloan enkajatzen botzu ondo, eta bestela bai, Osa, zuek zuen ere egin, bai. Eta gudoko proposamenak ziklo gaitasun moduan. Izango zen, bere enplegarritasunarekin eta bizitzan zeharreko ikaskuntzarekin zer ikusia duten erabaki garrantzitsuak hartzen ditu, se orienta y toma decisiones relevantes relacionadas con su empleabilidad y el aprendizaje a lo largo de la vida. Gaitasun hori jarri dugu, bai? Ziklo gaitasun moduan. Eta hemen ikusten dugu moduan danok gabitzen likatzen gaitasun hori. IPkoak noski, IP baten, IP bian, lehengo mailan, bigarren mailan, modulo bat, jasangarritasuna, digitalizazioa, eta duala, dual bi, dana, bai? Hemen ikusten duguna da, IPko begiradatik, bale? Nola posible dugun elikatu hau? Hemen badauko dual, bale? Lehenengoko mailan ja badauko duala. Zer eskaintzen dau dualak, ez da? Dualak eskaintzen duzko azkenean bizipen txiki bat gure ikaslei, zer izango litzaken besteen kontura lanitia. Enpresa baten doiaz, enpresa batera doiaz, eta zer izango litzaken besteen kontura lanitia. Eta lehenengo kubiona kontutan bebai, enplegarritasunak daukala bi hanka, bi enbor nagusi, ez? Gure gizartean, eta gure ziklotan, eta gure ikastetxetan, eta gure ikasleengan. Bat, besteen kontura lanitea, eta besteen norbere kontura lanitea. Besteen kontura lanitea, hor sartuko litzake administrazio publikoa, sartuko litzake, norbaitek izan aldago, bai, ez genik ez da nahi enpresa batera jun, ez da nahi dut, Senegalera jun ONG batekin, besteen kontura izango litzak, ez da, beste modu baten, baina besteen kontura. Enborgonek badauka bere beste arramatxo batzuk, ez da? Norbere kontura be badauka beste arramatxo batzuk. Eta ziklo batzuk badauz bideratuta askoz, bideratuago daz, horretara, bai? Eta hori da norberen kontura, posible da norbaitek upi izugarrizko ideia bat eta enpresa bat sortu, ez? Edo relevo generazional baten sartzen da, edo komertzio bat irekitzen da, bere zikloak zer ikusia daukalako, hor badaz beste arramatxo batzuk, bai, ez? Norbere kontura horretan, bai? Orden bi hanbor horretatik abiatuko gara enplegarritasunara eta norbere ibilbide pertsonalera. Dualak, lehen aipatu duten moduan zer eskaintzen duzku, besteen kontura lan ite horrek bizipen txiki bat, zer da besteen kontura lanetean, nola izango litzak enpresa baten lan itea. Eta horretarako bagabitz beste guzteo, modulo guzteak hor elikatzen. IPek noski, oso gaita makinaria teknikoak edo zer ikusten duten, edo nola erabili, edo ez, horretaz gain, bere lan mundu bat eta enpresa horrek edo jungo doan erakunde hori nola antolatuta dagoen ere ikasten da. Eta garrantzitsua da IPeko begirada. Nola dago antolatuta, zer nolako enpresa da, kooperatiba da, ez da kooperatiba, ze balio dauka, zer ez dauka, ze bete behar dauka langile batek, ze bete behar dauka enpresak langilearekiko. Gauza guzti horiek be oso garrantzitsua da gure ikasleentzat eta lan munduratzerako, bai? Eta gaitasun hau elikatzen dau, horrek ere bai. Bigarren mailara bagoiaz poliki-poliki eta bagoiaz hor, ja bigarren enborrera, bai? Eta bigarren enborra izango litzake, zer izango litzaken, norbere kontura lanitia. Bada ziklo batzuk bere enplegarritasuna edo ziklo profila horruntz bideratuta dagoela, bata bestea baino gehiago, baina esan dugu ekintzailetza hori baino gehiago dela. Ezta? Orduan, besten kontura, norbaitzek erabakitzen badu, bere ibilbidea, besten kontura, enpresa baten barruan egotea, azken ekintzaitza gaitasuna belandu behar dugu hor egoteko, bai? Orduan, hemen, gure kasuan, enpresak, hemen dalako Eitalentek eta FP Euskadiko programak eskaintzen dagoena, zer eskainduikotza? Gure ikaslei, bizipen txiki bat, zer izango litzaken norbere kontura lanitea. Zer izango litzaken ideia ekintzaile hori sortu, garatu, pentsatu, ez? Eta hori dana aurrera eramatea. Eta horretarako zer jakin behar dagoen, ez? Marketing estrategia badau, hor badaz ikaskuntza emaitz batzuk
eta hori lantzen eta garatzen laguntzen dagoenak. Eta hori badoia gure ikasleak pixkat, mentzat bioenborro horren esperientzia hori jasota. Bale? Horren, infografia honek pixkat bai azaltzen dozku igual, edo azaldu aldozku, poliki bentzat, nola elikatu aldogun gaitasun hau ziklo ikuspegitik danok. Bai? Eta gero sinergiak bilatu beharko liratezke, bai? Eta badauz, ziklo batzutan sinergia handiago daukau, beste batzutan gutxiago, baina azkenean da sinergia bilatu eta pentsada horren barruan egotia. Bale? Bale, hemen daukozue gaitasun hau mailakatuta, ez nasatuko hemen, ze izango zu aurkezpena, bale? Gaitasun hau definituta, mailakatuta, eta lorpenak hemen bebai atarata, bale? Hau, kontutan proposamen badala, proposamen orokor bat. Gero zuek zikloen arabera, aldatu aldo zuela. Eta badazela moduan hitzak, ez? Guk proposatzen du ziklo gaitasun moduan izatea gaitasun hau. Garrantzitsua ikusten dugulako, eta egiten dugun zerbait badalako, baina guazen jartzera danon egin behar moduan, eta bueno, bentsat, diseinuan txartatu izateko, ez? Baina, bai da garrantzitsua igual ziklora begiratu behar duzuela, ez da, azkenean, igual pan para todos, zan bezula, bueno, ziklo honetan, zein da ziklo profila, nolutz beratuta dago beren plagarritasuna, eta igual eraldaketa batzuk aldo zuela egin. Bai, hori euki kontutan, bale? Bale, jarretzen dugu. Esan dugu, bigarren puntua, ez da, nola txertatu eipeko irakaslea zikloko dinamika. Nola txertatu, ez da erreza. Ez da erreza, ze ikusten dugu ipeko irakasleak zela gabizen, ez? Osa, pues azken ziklo pilo baten, talde pilo bat ez behasiran. Orduan, klaro, horrek eskatzen dago igual barne antolakuntzan, ikastetxe barne antolakuntzan, beste pentsagago bai, ez? Honena hitz egingo dago ikastetxe batzuk hitz egingo zuen, nola antolatu dagoen, azkenean igual modu logikoa zan, baina bueno, guk hemen azaldu nahi dugu, ez? Eta nola errestuko luken, ez da azkenean igual, ez duzku soluzionatuko dana, baina errestu igual bai, ez? Orduan, bai pentsatzen dugu errestuko lukela guk ziklo dinamika horretan sartu alizateko eta ipeko modulua ziklo begiradatik landu alizateko, IP bat eta IP bi irakasle berdinak ematea. IP baten azten da, aldan einean, gero badakigu, zailtasuna badazela, flekua geratzen diela, baina horrek eskatzen dau, plaza diseinuan bueno, hau kontutan hartzia, ezta? IP bat, IP bik, irakasle berdinak jarraipen hori itia, ibilbide pertsonala da neinean, ez, begirada berdintxu bat, eta jarraipen bat eukitzia, eta gainera IPko irakasle lagunduko lidoke. Ziklo de familia profesional antzerakotan edo berdinetan egotea, ez? Ze esan dugu moden, perfil profesionalak ez dira berdinak. Orduan gu pixkatego okitu behar gara, ze enplegarritasun daukan batek, ze lan munduratze, ze lan postu, ze enpresa mota, ze ez dakiz, hori guztia, familia profesionala baldin badaukau berdinak, eta lehenengo maila eta bigarren mailatzen baldin badu, erresten da. Erresten dagoen zerbait da, bai? Eta gero bai, kontutan euki, eta koordinatu eta jakin zen momentutan dan garrantzitsua ipeko irakaslea egotia ziklo irakaslekin koordinazioan. Igual betik ezin gara egon. Eta hori badakigu betik ezin gara egon, zer gauz, momentu askotan, beste ziklotan, beste taldetan, askotan ipeko ordutan egiten dituzte ziklo bilerak, ez? Orduan, karo, gu kanpoan geratzen gara, orduan. Baina, baldin badakigu noiz bai dan garrantzitsua gure begirada igual antolatzen laguntzen dozku. Bai? Eta hor kontutan eki bihu noiz dan garrantzitsua. Jo, igual mentegiak behar badau, ez dakit, behar badau bilera bada, inventarioen behar da bela, edo zen material erosi behar dauela, igual hor ez dauko begun biharrek. Baina igual enpresa bat ere irteerak edo urteko planin behar baldin badu, igual bai. Zei, enpresa batera baldin badu irtera baten garrantzitsua da gure begirada gautea. Zer ikusi behar duten, zer usteten ikusi, nora begiratu, zer galdetu, zer ez, enpresa mota dan, ekintza eta zerkako gaitasun moduan bebai lanketa aldauen. Hortik gauza asko hartu aldugu, eta azkenean horrek ematen dozku ez, lanketa
jarraitu ahal izateko, ez? Lanketa egiten jarraitu ahal izateko, orduan garrantzitsua da. Diseinuan, estrategian, ikaskuntzan, nun sartzen gara, nun ez, hor igual garrantzitsua da gure begirada, igual barik oso garrantzitsua da gure begirada. Dualian bebai, dualera ze enpresa daukagu zerrez, garrantzitsua da gure begirada, bai, oso garrantzitsua da. Orduan ezin gara momentuak jakitzen bau, ze momentutan bai dan garrantzitsua gure begirada horre egotia eta gure pentsada be horre egotia, asko sobetuko ordenatu algara. Bileretan, edo horrena behitze egingo du, torriko di beste ikastetxe batzuk, azalduko da bai ikastetxe batek nola antolatu diren ikasturte honetan, bai, pixkat hori dana, jasangarria inala esateko, bale? Hau erresten duten gauzak, esan dugu beste hirugarren puntua izango litzakela, gaitasun moduan ikustea, ez, kulturekintzaile hori baino gehiago dala, ezta? Eta azkenean hemen daukagu, gaitasun moduan, ikusten du, holan daukagu definitutago, bai? Zeharkako gaitasun moduan daukagu aukerak eta ideiak balio sozial, kultural edo ekonomiko bihurtzen ditu. Hau ipekoak bakarrik ezin dago egin. Hau azkenean hasieratik landu behar dan zerbait da, gero bigarren mailan, enplegarritasun bigarren hanka horrek hau harrapatzen dau bere osotasunean, baina lanketa aurretekin behar da. Bai, lanketa aurretekin behar da. Eta daukagu berderaz, ez? Transforma oportunidades e ideas en valores sociales o económicos. Hemen daukagu gaitasuna mailakatuta eta lorpenak atarata, ez? Orduan, hemen daukagun azkenen danok egiten dugun, edo danok indarko luken gauza da, gero ja bukaeran aplikatu alizateko, ez? Baina, zer da ekintzaile kompetentzia? Zer da? Nola erlazionatzen az ni berakin, ze indargune ditut, honekin lotura daukat, ez daukat, nola landu aldot, ez? Hemen dauko zuen pixkat, nola izango litzaken ibilbidea, bai? Orduan hori izango dozu, ez naz hartuko hemen, azkenean ikastetxen edotzet hitza eman, bale? Gure zailtasun haundi eta nabarmen bat, eta askotan aipatzen duguna, eta askotan agertzen dana, konbalidazioa da. Zer gertatzen dago mailan, nola posible dugu petxertatu goi mailetan, gehiena konbalidatuta baldin badauke, horretan behitze ingo, etorriko da ikastetxe bat nola egiten duten. Azkenen formatoan nitzak egon daitezke, bai? Azkenen ikastetxe mailan bilatu behar duguna da, ondoan kokatzen garena, edo, irten bide batzuk, ez? Baina, nahi dutzuetena bakarrik aipatu da azkenean zer esaten dauen Eusko Jaurlaritzako jarraibideetan, eta mendauko apartaduan edo esaten dagoen. Azkenean aipatzen dagoena da, erronka baten barruan baldin badago, ezin dala hortik atera, ez? Osa, erronka baten parte dala, bai? Oden, espada irakasle taldeak beste zerbait erabakitzen baldin badu. Osa, irakasle taldean esku uzten du pixkat, bai? Hori bai ulertzen du, erronka baten barruan baldin badago, noiz sartzen da, noiz ez da sartzen, noiz da erronka bada, ez? Oden hor badaz, bebai modu desberdinak hori kudeatu alizateko. Oso modu desberdina da, ikusiko ditugu batzuk, bai? Ikusiko ditugu batzuk. Baina azkenean bada pixkanaka ikaslei be, ulertaraztea, beste modulo batzutan be gertatzen da, hori. Beste modulo mekanizatuan adez gertatzen da, ez? Askotan gertatzen da, ze egiten dugu horrekin. Ze egiten dugu konbalidazio horrekin, konbalidatuta dauzen horrekin, ez? Inbeste denbora, igual zerbait eman barik, ez? Guretzat garrantzitsua da nien bere enplegarritasunerako. Bau berdin, bebai kontutan hartu badau, erdi maila baten eskaintzen dutzana bere enplegarritasunak, eta goi maila batek eskaintzen dutzana ez dela berdina. Erdi maila batek ibilbide pertsonala da neinean, erdi maila batek daukan helburua gure ikasleak, eta goi maila baten daukan helburuak ez diela berdinak, eta bere ibilbide pertsona aldatzen doia, zer orduan, zerbait ezberdina eskaini behar dutzagula. Naiz eta, DCB-an, eduki berdinak izan, eta konbalidatu. Baina gu badaki guztala berdin. Ez da biela esparru berdinean jokatzen. Ez da biela lanpostu berdinetan. Ez da lanpostu berdinak aurre ikusten. Badaki guztala berdina. Ez da la pertsona berdina bere bai. Ikasi dau, gaitasuna landu ditu, heldu da, bizipena ditu, beste pertsona bada, beste leku batetik abiatzen da, eta beste helburu batzu ditu, eta hori da azkenean enplegarritasunean aipatu dugun hori, ez?
ibilbide pertsonal hori garrantzitsua, ez? Orduan, hortik abehartu beharko litzake, hori be kontutan hartu, bai? Konbalidazioetan eta pixkanaka, ia nola aldogun, beraien eskubidea da, eta hori hola da, baina eskaintza, bentsat, zerbait ezberdin eskaini eskero, nola aldogun nahi, bai? Hemen geratzen azni, gero galderak aukera izango dituzue, iteko, eta ez pauzko ematen hemen denbora, ez da dakizuen bihar badaukoela saio presentzial bat Jurretan ipeko irakasleentzat, ez? Eta guztia pixkat azaldu, landu, ikusi, bai? Eta beste edozein zalantza galdera, ardura daukozuenak, dakizue hemen gauzela, idatzi eta lasai egongo garela, bale? Oin daukau, Barakaldo etorri da gure gana, Goierri etorriko da, Don Bosko eta Tolosalea, 4 ikastetxe, bai? Orduan bai nahi duguna pixkat, beraiek eskatu duzau laguntza hau, guk hemen gure proposamen honetan azaltzen dugun guztia, ikastetxeak hori nola egin duten, nola aterrizatu duten, nola eraman dute errealidadera eta egunerokotasun horretara, bai? Eta nik espero dut, zoi be lagungarri izatea, igual batek esaten da hona ez da lagungarri, baina beste batek ematen dut zu ideia, bai? Ikusi ez dagoela danentzako reseta berdina, bakoitza testu inguru desberdina ditugula, ziklo desberdina ditugula, ikastetxen antolakuntza desberdina ditugula, orduan, hartu ideiak eta zuen ere egin, bai? Horretarako da, bale? Orduan, Barakaldo nik uste dut pres dagoela, ez da, Rosana eta pres hause? Bai, entzuten da? Gaixo. Nahi dozunean nahi bozu aurkezpena zue partekatu, guiak entzen dugu hemen gure aurkezpena, bai? Zuek prest izateko aurkezpena partekatzeko, eta nahi dozuenien, azten garen, hementaz nire ez dugula, ez garela aurkeztu behin, hemen gauz ekintzaitza taldeko irukide, hemen Beñat eta Ander ditut, eta, jaoen beraien eskutan izan dut pixkat ikastetxeen sola saldi hau, bale? Bai, ez? Hau da, ez? Ikusten da? Bai, ikusten da. Ai, barkatu. Aurreatu ingara. Vale, presatze duten bitartean, Barakaldok komentatuko digu, horrantolaketan inguruan eongea hitz egiten, eta beraien ikastetxen zerabaki hartu duten, bai antolaketaren inguruan, eta baitare ikas enpresa nola landu, plantatzen ditugun helburuiek lortzeko. Orduan, nire zutenean ja, aurrera. Bale, ondo, eskerrik asko, eta egunon dan hori. Hasi baino lehen uste dugu garrantzitsua dela ezagutzea gure testu ingurua. Ulertzea ikastetxe publikoa dela eta Bizkaiko handietarikoa. Orduan, EIP kudeatzeko gure zaitasunak ditugu eta jakin behar dugu 29 ziklo ezberdin ditugula, datorren urtean 30, batzuk bikoiztute, graduak eta abar. Orduan, danon artean gabiz, 160, 175 irakasle gora bera lanean urtero, 150 ikasle baino giau, orduan, kudiak eta hori zaitasunak ditu. Baina, pentsetan dut, ikastetxean indogulaz pauso asko aurrera eramateko eta EIP nola lantzen dugun ereduan aurnazketa handia egin ondoren, ikastetxeko ikuspuntutik eta ikuskuntza estrategia eta ibilbidea kontuan izana, saiatu gara danon arteko lotura bat egin eta danok gauza bera egin. Eta hori azalduko dugu aurkezpen honetan, bai? Bai, Rosanak komentatutako arazoen artean edo, hor daukagu gure eskaintza formatiboa, eta, 30 ziklo horiek emateko, mintean gaude 15-16 pertsona inguru fol ematen. Hau da, gure gaitasuna. Guk lantzen dugun gaitasuna da, merkatura egokituz ibilbide profesionalak eraikitzen ditu.
Guk partekatzen du gaitasun hau ziklo guztiekin, eta zailtasuna da, ziklo guztiak ez daudela momentu berean, baina malgotasunez jokatzen dugu aurrera zeramateko gaitasuna bi kurtsoan zehar. Maitek komentatutako gaitasuna, merkatura egokituz ibilbide profesionalak elegitzen ditu, guk hori daukagu jarrita, bi kurtsoetan zehar lortzeko gaitasun hori ikasle. Beraz, hor ikusten duzuen taulatxo horretan, ikusten da gure zikloko eskema edo ibilbide osoa. Bai lehenengo maila eta bai bigarren maila. Goiko partean ikusten dira lehenengo maila EIP bateko lorpen adierazleak, eta beko partean ikusi dituzue lorpen adierazleak bigarren mailakoak EIP bikoak. Pixkat, matizatzeko edo hori ikusten diren hutsuneak dira erronka bat, zehazki laugarren erronka prestatu dugu lehenengo mailan hasteko eta bigarren kurtsoan bukaera emateko. Beraz, badago erronka bat konkretuki, bi kurtsoen artean elkarbanatzen dugula. Eta horretarako hori hau egin ahal izateko edo irizpide edo pauta batzuk markatu ditugu diapositio honetan. Alde batetik, bi kurtso daukagu, aipatu dugun moduan, gaitasun hori eskuratu ahal izateko. Beraz, modulo bakarra izango balitz bezala hartu genezake EIP kasua. Gero, lehenengo egunetik hasita, gure ikasleek badakite zer ikusiko duten edo zer egingo dugun EIP modulo honetan zehar, programazio eta planifikazioa beraien esku dago, eta zuek aipatu duzuen moduan aurreko zuen aurkezpenean oso garrantzitsua da guretzako irakasle berdina mantentzea lehenengo eta bigarren mailan eta ahalik eta departamentu edo sail ahalik eta gutxienan sartzeko beraiekin baita ere irakasle teknikoekin lotura eta relazio ahalik eta zuzenena edukitzeko. Ez da erraza, porque, finkotasuna baita gure kasuan ehuneko 50% ez da heltzen, baina, saiatzen gara hori, eta zorrotzen jokatzen horretan. Gero, honek ahalbidetuko liguke Classroom bakarra edukitzen, lehenengo eta bigarren mailentzako, eta horra baita ere ikaslentzako eta errazago izango litzateke, eta ikasgai moduan ikusten dute, ikasgai bakar moduan. Eta hori, enpleagarritasunaren ikuspegi orokorra lortu dezakete ikasle. Eta bukatzeko, lehen komentatu dugu dagoeneko, baina 6 erronka lantzen ditugu kurtso, ziklo osoan zehar, enpleagarritasunean, eta laugarren erronka hori, ematen dugu lehenengo mailan 1, 2 eta 3 erronka osorik, laugarren erronka dela merkatu ibilbide horrekin lotura daukana, iraiten dugu lehenengo mailan, eta gero horretatik bueltan, itxiera ematen diogu EIP modulu honetan. Eta bukatzeko ikasenpresako zeagoekin. 5 eta 6 erronkak erabate oinarrituta daude ikasenpresako programan, beti dugun moduan, baina bai markatu beharko genuke, urteak pasatu ala edo, gero eta garrantzitsuagoa dela gure irakasle taldeen arteko lan kolaboratibo hori, sobre todo irakasle guztiek, teknikoak barne, ikusteko baita ere gu lantzen ditugun negozio ideiak, logika daukaten, gero ikaslei laguntza pila bat ematen diete, beraien produktuak eta zerbitzuak horrela emateko, eta bueno. Bai, Álvaro, barkatu. Galdera bat, horre aipatzen duzu irakasle taldearen lan kolaboratiboa, eta horre nola, igual interesgarria aipatzen hori duzuen ekintzailetzari garrantzia eman, eta nola lortu irakasle tekniko horiek lan kolaboratibo horretan sartzea EIP-ko irakasleekin, ez? Ideia aukeratzeko momentuan, haiek aurkezten dituzte idei desberdinak, negozio ideiak aukeratzeko, eta ekipo dozentek ontzat edo atzerantz ematen dugu. Eta segun eta pentsatu behar dugu gero guztiok egon garela kurtsoan zehar lantzen,
azken egunerako guretzat oso garrantzitsua dena da azoka eguna. Oso egun garrantzitsua da ikastetxean, eta han ikusten da lan kolaboratibo hori ekipo dozentek egin duena, eta beti ikasle protagonista, beraien ikaskuntza eta prozesu osoa erakusten. Eta lortu duguna da hasi ginen azoka egunarekin 2020an, eta lortu dugu oso egun garrantzitsua izatea ikastetxean. Eta aurten adibidez, 29 ziklok parte hartu dute, 80 piko ikasenpresa aurkeztu dira, eta 300 piko ikasleek parte hartu dute. Eta aurten egin duguna berria beti erronketan guretzat bai erronka handia da, eta egin duguna berria izan da, Barakaldoko beste ikastetxeak konbidatu eta DBH eta Batxilergoko ikasleak etorri dira zuzenean ezagutzeko gure lanbide heziketa eta gure zikloak eta gure metodologia eta lan egiteko moduan aurrez aurre gure ikasleekin. Eta oso ondo egon da, eta gero aurre matrikulen datuak eta alakoak oso onak izan dira, eta pentsatu nahi dugu, alako ekintzak eragina daukatela alakoetan. Ondo bai. Rosana Maite eta Álvaro, eskerrik asko, zuen esperientzia konpartitzearen, jarritxiko goarin, bestela, azkenian denbora aurrera jotzen da, eta... Eskerrik asko zuri. Bai, eskerrik asko. Egia da Álvaro, Rosana eta Maite, ikusten dela ez, zuen bideotxuan, azkenien ze garrantzia hartu dagoen ekintzailetak ikasenpresak, ez, eta beraien enplegarritasunari begira, ez, eta azkenien irakasle guztiak, zikloko irakasle guztiak, hortan garrantzi hori bentsat onartu dutela, ez, eta azkenean lan kolaboratu hori eta ikusten da gero emaitzetan, ez? Eta zuegi egiten duzuela zuen azoka propioa, zuen begia da zoriontzekoa dela, Benetan, jarritzen dugu, ezta? Bai, oin urrengo esperientzia, Goierri eskolatik, Miren Ojanguren dugu beuren esperientzia kontatuko digute, nola hartu duten ardatz, enplegarretasuna eta, EIP azkenean bultzatzen dugun oinarriak, eta Miren aurrera, nahi dasunean. Oso ondo entzuten da? Bai. Egun on denoi. Nik Barakalduko ez duzela, ez dut aurkezpenik erabiliko, egin duguna azaldu ahal izateko, bai? Baina, adierazi nahi dizuet, pixka bat, oinarri bezala hartuko dut eskolaren abiapuntu zein izan zen, ze helburu jarraitzen don eskolak. Barkatu, Miren, eskatuko duen Barakaldokeri konpartitziari usteko. Ze bestela ikusten gaude pantalla bikoitza. Hori da, a ber, bai. Segi, Miren. Eskerrik asko. Osando. Orduan, zeinen abia puntue, ze helburu ikusten dugun edo lortu nahi dugula eskolan, eta gero, bide batez helburu horietara iritsi ahal izateko ze pauso txiki, nik horrela esaten dut, ze pauso txiki eman izan ditugun, bale? Orduan, horrekin hasi aurretik pixka bat aurkezten naiz, Miren Ojanguren ez, Goierri eskolako irakaslea, administrazio eta finantzetako mintegikoa, eta konkretuki eskolan, enplegarritasuneko irakaslek, perfilekatik gure mintegin barneratuta daude. Urte askotan egon naiz FOL eta EI emanez, ja ez dut enplegarritasunik ematen, baino planteamentu hau edo gure estrategia aurrera eramateko garaien lantalde txiki hortan parte hartu dut. Orduan, danak situatu ahal izateko zein izan da Goierri eskolako abia puntue, eta batez ere 3 puntu nagusi aipatuko ditut. Lehen esan duten bezala, irakaslek, EIP-ko irakaslek, administrazio eta finantzetako mintegin txertatuta daude. Horietatik, 3 die kontratazio mugagabekin daudenak, eta gainantzeko guztik aldi baterako kontratuekin daude. Horrekin, ja arazo bat sortzen zaigu egunerokotasunen.
Hori aurreneko puntue. Bigarren puntue, zein da, matrikulatzen dien ikasleetatik asko, ja, konbalidazioak eskatzen dituztela. Eta konbalidazioak eskatzearekin ez direla klaseetara etortzen. Orduan, bere garain, eskolaren erabakia izan zen, bateratzeak ematea. Hau da, ziklo ezberdinek, bai, enplegagarritasunen, klase bateratu baten emateak. Bai? Eta, zera baten, nolabait ere, EIP, goazen esatea bere aldetik dijo neinen, ez doa inbeste eragiten, baina sartzen da hirugarren faktore bat, ez? Eta hirugarren faktorea zer da? Eskola guztiko dinamika erronketan izaten dela. Orduan, pentsa dezakezuen bezala, bat, langilego ez establea, bi, ikasleek konbalidazioak eskatzen dituztenez bateratzeak ematen diela, eta hiru, erronketan. Erronketan oinarritutako ikaskuntzan zentratzen dela, ez? Horrek zer da suposatzen duena? Ziklo bakoitzak, erronka bakoitza, bere erara planteatzen dola. Eta bateratzek ditugun ikuspuntutik, eragozpenak ditugula, erronka horiek aurrera eramateko garaien. Orduan, oinarri bezala hori izanik, eskolako helburu edo planteatzen dana, edo gustatuko litzaigukena da etorkizunen EIP-ko irakasle horiek nolabait ere beraien gela ekipoetatik edo irakasle taldeetatik gertugo egotea. Orduan, pixkanaka, administrazio eta finantzetan egon ordez, nolabait ere dagokion familian txertatuta egotea. Hori izango litzeke gure helburu nagusi zertarako, alde batetik, EIP-ko irakasleek lan egingo duten ikasleetatik gertugo eta bere egunerokotasunen edo bere ezaugarrietatik gertugo egoteko, eta beste alde batetik, ubikazio aldaketa bat balin badago, nolabait ere, EIP-ko irakaslea ere han egonik, egunerokotasunean sortzen dien gauzetan txertatuta egoteko, ez? Eta gutxienez entzutearekin eta gehiago familiarizatzeko dagokion zikloarekin. Hori izango litzeke gure helburua. Orduan, horretara iritsi ahal izateko ze erabaki hartu ditugu. Lehengo urtean, erabaki hartu gendun, ziklo asko, ziklo diseinu berria egiten nahi die, ez? Lehen erginak aipatu ditun 6 pauso horietan aurrera ematen nahi gea. Orduan, irakasle taldea, beraien gaitasunak definitzen hasi aurretik, mugagabe dauden irakasle horiek eta ni juntatu ginen, nolabait ere enplegagarritasuneko gaitasuna nola ikusten gendun adierazi ahal izateko. Eta orduan hor, gure proposamen bat egin gendun. Proposamen hori horrekin, kasualidadez bi irakasle horiek die fabrikazio mekanikoko irakaslek. Orduan, esan genuen, fabrikazio mekanikoko irakasle taldearekin hasten gea zikloaren diseinu egiten, eta guk oinarri bezala proposamen bat geneukanez, danak bateratuta saiatu izan ginen, ziklo profilak definitzen, eta beste bide batez, nolabait ere, orain arte proposatzen zituzten erronketan, kontestualizazio horretan, EIP ez da bila aparteko zerbait bezala jun. Baizik eta erronka horietan arie mantentzen duna, nolabait dela enplegagarritasuna, ez? Orduan, gure intentzioa zan planteamendu orokor bat egitea, fabrikazio mekanikoko irakasleekin, erronketan, beraiek esaten dut, teknikok dienak ez, beraiek proposatzen zituzten bezala, beraien mugarriekin eta enplegagarritasunek bat gehiago bezala, mugarri horiek planteatzeko. Eta gaina zekatik, gainea planteamentuk, enplegagarritasunen ikuspuntutik egin dezakegun planteamentuek, oinarri izan ditekelako beste edozein zikloetarako. Orduan, landu gendun, irakasle taldearekin esan genuen ardatza
enplegagarritasuna izan zitekela, ez? Eta orain autoezagutzari eta orientazioari ematen zaion garrantziaren baitan, ez? Nolabait ere abiapuntu bezala ikasleak bere burua ezagutu zezan, lan merkatua ezagutu zezan, eta hor planteamendu orokor bat egin zitekela, eta gero ja erronketan erabili egunerokotasunen gertatzen diren aspektu ezberdinek garatu ahal izateko. Hori aurten eginda, oraindik ez dugu feedbackik egin, orain daukegu feedbacka jasotzeko momentue, baina, hortik ateratzen zaizkigun konklusiok oinarri izan ditezke beste zikloetan ere aplikatu ahal izateko. Egia da esan bara dauketela, egin dugun planteamendu hau abiapuntu bezala dela goi mailako zikloekin egin duguna, erdi mailakoekin ez. Orduan, hor daukeu, feedbacka egingo dugu, eta hori oinarri bezala erabili dezakegu, gainantzeko zikloak, diseinu berriarekin dauden eginen, planteamendu berdinarekin juna izateko. Eta hartu dan beste erabaki bat zein izan da. Enplegagarritasunen autoezagutza eta orientazio goazen esatea dauken garrantzin baitan, aurten, urrungo ikasturteari begira, aurten hartutako erabaki bat izango da, enplegagarritasuneko ordu batzuk tutoreak eramango ditu aurrera. Eta zekatik erabaki hori, ziklo ikuspegi lantzen nahi baino agea, ezin ditekelako individualki jun, eta pauso horrekin iruditzen zaigulako, goazen esate, irakasle teknikoek dienak, jorratzen hasi daitezkela enplegagarritasuneko atal batzuk, Ze azkenen zeinek dauke gertutasun gehiena ikasleen gandik, askotan tutorea izaten da. Orduan, ibilbide hori jorratzen dona tutorea baldin bada, ikaslea zentru bezala hartuta, bere ibilbideen lagun diezaioke. Eta beste alde batetik, zeinek ditu ikaslek etorkizunen murgildu behar dien lan munduari buruzko informazio zuzenena? Normalen irakasle teknikoek, Eta hor tutorek bazer esan haundie dauke, Orduan, orientazio horretan ere, irakasle horrek nolabait ere, pixu gehiago eduki dezakela. Eta gero aurrea xego pentsatzen dut, hor burun dabilkigun, EIP-ko irakaslek, mintegietan edo familika txertatzen jutearena. Eta esan barauket, eta honekin bukatzen dut, Ergina esan dezun bezala, zuk emandako gomendapenak saiatzen gela jarraitzen. Hau da, EIP-ko irakaslek, naiz eta aldi baterako izan, zentratzen die, normalen, lehenengo maila eta bigarren maila ematen dituna gure proposamena irakasle berdina izatea da. Eta hortaz gain, hartzen ditun beste ziklok famili berekok izan ditezela. Ze askotan, lan egiteko era oso bateratu edaukie, orduan, EIP-ko irakasleen ikuspuntutik, erresago edo komodogo izan ditekela aurrikusten dugu. Eta pixka bat hori da partekatu nahi nuna. Guk zeiten nahi gehan, pixkanaka ze puntu ikutzen nahi gehan, helburu aman komun horretara iritsi ahal izateko. Eskerrik asko, miren, benetan oso interesgarria, uste dut lanketa polita indozuela, eta azkenean soiazte, beste aurrera pausutxuak. Pauso pixkanaka, baina ustez aurrera pausok ematen nahi gehala uste dut, Urrengo urtean, kontatuko dugu nola jundan implantazio guztia, eta hori, baina horra aipatu ezun gauzen artean, aipatu ezu nola EIP-ko irakasleak, beste mintegietan txertatzen hasi dira eta hori, eta urrengo ikastetxea... Hori da helburu bezala, barkatu. Hori da helburu bezala dakazuen hori, badakagu ikastetxe bat Don Bosco kasuretan, lan horretan badaramatza urte batzuk. Orduan, orain txanda emango diogu Ainarari Don Boscotik, eta kontatzeko beraiek nola egin duten prozesu guztia beraien eskolan. Aurrera. Osongi, egunon denoi. Nik aurkezpena partekatuko dizuet.
Bale, bueno, azteko, bueno, Ainara naiz, Don Boskotik, eta LPOko alorburua naiz. Bai, bueno, Don Bosko ezagutzen ez dezunontzat, Don Bosko ere oso ikastetxe handia da, aurten uste dut 1200 ikasle daudela eta 225 irakasletik gera. Eta gaur egun, 15 irakasle egongo gaude LPO departamentuan. Bai, prozesu guzti hau hasi genuenean 9 irakasle ginen. Eta, bueno, pixkat esplikatuko dizuet gure ibilbidea. Bai, 2020-2021 urtean eta aurreko urteetan, orain ja pixkat perspektiban jarriz, LPOko plazak poema bat zian. 4-5 ziklo desberdinetan ematen genuen klase, ordutegiak ez zuten laguntzen, ematen zenuen ordu bat toki baten, beste bat beste toki baten, ibiltzen ginen erotuta eskola guztitikan bueltaka. Eta irakasle taldeak ere ez genituen ezagutzen, azkenan 4-5 ziklo desberdinetan emateak suposatzen duena. Bai. Urrengo urteari begiraia pixkat, berrantolaketa prozesu bat ematen hasi ginen, eta erdi mailetan LPO eta ES ematen zuen irakaslea berdina zen, ordutegiak hasi ginen pixkat egokitzen, 2-3 orduko blokeak ematen genituen, eta ja ez ginen ibiltzen eskolatik alde batetik bestera, hor baita ere lehenengo mailan ematen zuenak bigarren mailan ematen zuen, goi mailetan, eta hola bintzat, zinen pixkanaka, ziklo gutxiagoetan klase ematen. Horrela iritsi ginen, 22-23 ikasturtera, eta hemen ja, eta zintxertatzeko lehenengo pausuak ematen hasi ginen. Orain arte, ikusi zuen bezala, bakoitza iaia libretik zijoan. Eta ikasturte honetan erabakitzen duguna da, LPO eta ES-ko moduluak nola txertatu ditzakegun eta zin hausnarketa bat egiten hastea, eta lehenengo pausua izaten da materiala aman komunean jartzea erabaki genuen. Bakoitzak bere materiala zuen, agian aldamenean zenekanarekin partekatzen zenuen, baina beste batekin ez. Orduan, biltegi handi bat sortzeko erabaki hartu zen, eta horretaz gain, eta hau nik uste izan zela abiapuntu garrantzitsuetako bat, mintegi teknikoekin zeharkakoak bateratzea. Azken finean, zeharkako gaitasunei, 30, 35, agian departamentu batzuk 140ko balioa ematen zieten, eta guk gure zeharkakoak kontutan hartzen genituen, baina mintegi teknikoek beste zeharkako batzuk, beste errubrika batzuk erabiltzen zituzten. Orduan, ikasturtean zeharkakoak bateratzen ditugu eta hasten gera mintegi teknikoekin lan bat egiten eta hor harreman bat sortzen hasten da, gu ere antolatuago gaude, ez gaude hainbeste ziklotan, eta zeharkakoen bateratze honekin harreman bat sortzen hasten da departamentuekin. Horrela iristen gera, 22-23 ikasturtera, eta garbi geratzen dena da, zikloetan ordu gehiago pasatzen ditugula. Reordenatu gera, berrantolatu gera, eta zikloetan ordu gehiago pasatzeaz gain, harremanak hobetzen doaz gainerako irakasleekin, irakasle teknikoekin, eta elkarlan bat hasten da. Eta urte hortan, piloto bat egiten dugu. Bi pertsona, bi ziklotan txertatzen dira, eta aldeneinean ziklo horietan bakarrik ematen dute klase. Horretaz gain, lege aldaketa datorkigu, eta badakigu LPO eta ES desagertzen direla eta enplegagarritasuna sortuko dela, horretaz gain zeharkako modulo gehiago, jasangarritasuna, digitalizazioa, eta ikusten dugu urte hau erabakigarria dela ja azken pauso hori eman eta zikloetan txertatzeko. Orduan, gure proposamena zuzendaritzari eta LPOko mintegiari izan zen, urrengo ikasturtetik aurrera, LPO mintegia mantentzen dugu, baina lantalde moduan funtzionatzen dugu, eta beharrezko diren bilerak egingo ditugu, tramiteak, modulu bat amankomunean dugulako, baina mintegietan kokatzen gera. Hau da, ziklo gehiena ditugun edo ordu gehiena pasatzen ditugun mintegian kokatzea erabaki genuen. Bertan egiten ditugu zaintzak, bertako mintegi bileretara goaz, ikasgunetan parte hartzen dugu, eta guzti hau zuzendaritza taldearen onarpenarekin planteatzen diogu LPOko gainerako irakaslei. Hartu edo
proposamen hau modu desberdinetan jasotzen du jendeak, azkenan aldaketa bat dagoenean, beldurrak ere hor sartzen dira, bai, baino orokorrean gehienek proposamenak harrera ona izaten du, eta ja aurreko ikasturtetik martxan jartzen dau, hau da, LPO mintegia ez daukagu leku fisikori biltzeko, baizik eta bakoitza departamentu batean kokaturik dago, eta, lehen esan bezala, bertako martxa jarraitzen du. Honek erreztu diguna da, erronketan sartzeko beste irakasleekin hartu emana, ikasleei buruz hitz egitea, dena. Eta, lehen urtean, lehen urtea izan zen horrela funtzionatu genuna, aurten bigarren ikasturtea izan da, eta aurten bai egin duguna ikasturte bukaran pixkat feedbacka jaso, bai departamentu teknikoena alde batetik, eta departamentu teknikoak oso pozik daude. Azkenan pasagera urte gutxitan, handikan pasatzen zen pertsona bat izatea, juten ginen, ordu bete egon eta ospaiten genuen, eta gaur egun beraiekin elkarlanean ari gera. Eta LPO irakasleak ere bai, orokorrean, gustora daude. Orduan, guztiotantikan ateratzen dugun ondorioa izango litzateke, lan harremanak edo hobetu edo egin ditugun heinean beste irakasleekin, elkarlana nahi gabe etorri dela. Azkenan ordu gehiago pasatzeak departamentuetan ekarri du harremanak hobetzea eta honek elkarlana handitzea. Eta gaur egun nola antolatzen da azkenean LPO mintegia? Mintegia existitzen da eta lorburu bat du, legeak hori diolako. Egiten dugu ikasturte hasieran mintegi bilera bat egiten dugu eta kide berriei azaltzen diegu nola funtzionatzen dugun. Egutegi bat finkatzen dugu LPO bilerak egiteko, ez da urten uste dut 4 egin ditugula. Eta, beharrezko balitz bilera gehiago egitea, nerekin harremanetan jartzen dira eta deitzen dut mintegi bilera bate, baina aurten ez da beharrezkoa ikusi eta, datorren astean dugu bat, pixkat ikasturteari bukaera eman eta datorren kurtsoko gauza batzuk lotzeko. Eta gero, kide berriak iristen direnean eta iraian, departamentuei aurkezten diegu, nik eramaten ditut normalean, aurkezten diet departamentuei, eta, pixkat akonpainamentu lan hori egin, hasieran, igual, norbete pentsa dezake bakarrik sentituko dela, baina mintegiak oso ondo hartzen dituzte, eta jendea oroar, oso pozik dago. Eta, hau da guk egin dugun ibilbidea. Bi esker Ainara. Eskerrik asko hor ikusten da, azkenien hartu dituzuen erabakiak, behar batzuetatik abiatuta, hartu dozuela, eta momentu honetan bentsa funtzionatzen duzue, hartu duzuen erabakiak eta estrategia, ezta? Hori da. Eskerrik asko. Eta laugarren esperientzia, bukatzeko Tolosaldeari emango diogu hitza, bereik azalduko digute zein da neuren aurten induten planteamentua, eta zuen txanda da aurrera. Bale, kaixo egunon. Ni Ainhoa naiz, Tolosaldeako EIP-ko irakaslea, eta Miren alorburue, eta, apartekatuko izue eta aurkezpena momentu baten. Azkenien hemen ikusten dugu, ikastetxe bakoitzak bere antolatzeko modu desberdinak bada zela, azkenen da, bilatzea, gure testu inguru horretan ondoen egokitzen den modua, bai? Bai, Miren, Ainhoa, ikusten da, aurkezpena aurrera. Bale, ikusten da, Bale, lehenengo testu inguru bezala esan, Tolosaldea baita, nahiko ikastetxe handi edala, bai, ziklo ezberdin asko dare, bai, administraritzatik, mekanizazioa, kirolak, kimika, diseinu, bai, familia ezberdinak dare. Eta, iten dula lana, ikasle, hain momentu dare, 900 ikasle inguru eta 150 irakasle inguru izango gara, bai. Orduan, pixka koordinazioa eta eramateko, kontun izateko testu inguru bezala. Eta, garrantzitsu iruditzen zaigu baita, kontun izatea, ze metodologikin lan iten deu, eta, ziklo guztitan, familia guztitan, eta zi metodologikin lan iten deu, hau da, erronketan lan iten deu, eta,
zer da azkenen erronka bidez lanitea? Ziklo guztiko, ikasgai guztik parte hartzen duten, egoera erreal baten ebazpenai aurre egin behar die. Eta orduan, erronka hori exekutatu alizateko, ikasgai guztien dagozkien, ikasleek gai ezberdinei aurrera eraman behar dituzte. Orduan askotan, EIP eta zi metodologian nola implantatu edo, zalantzak zailtasunek, ez? Eta hemen oain azalduko dizueguna da, pixka guri zerk erreztu gaitun EIP eta zi metodologi barrun implantatzeko edo sartzeko. Lehenengo pixkatitzen godeu, ziklokin nola koordinatzen gehan, bigarren puntu bezala, konbalidazioekin edo EIP konbalidatuta dauketen ikasleekin nola jokatzen duen, eta bukaeran adibide real bat azalduko dizugu, pixkat ziklo zehatz baten nola lan iten deun azalduz. Hasteko koordinazioari dagokionez, pixkat beste ikastetxe batzuk komentatu duten bezala, hain dela urte batzuk, EIP-ko irakasleek ziklo ezberdin askotan egoten ginen, eta horrek pixkat koordinazioi saldu iten zon, eta irakasle tekniko talde horiekiko harremana baita zaildu iten zen. Orduan, hemen Tolosan erabaki izan hori, irakasle bakoitzak gehieneze 2 alorretan klase ematea, eta modu horretan erlazioa errazten da eta koordinazioa errazten da, eta egia esan guretzako lanitea askoz errazagoa daola. Eta horretaz gain, aurre ebaluazio eta ebaluazioz gain, ziklo horiekin beharrezkoak ikusten dien bilerak iten ditugu. Kasu batzutan, atsedenetan behar izaten ditugu, beste kasun batzutan, toko abizatzen zaigu, arratsalden batzen itea, edo ordu libreren baten. Baina batez hori errezten diguna koordinazio hau da, irakasle batek gehieneze 2 alorretan lanitea edo 2 familitan. Saiatzen geha lehenengo mailan eta bigarren mailan betire irakasle berdine izatea. Beste alde batetik, konbalidazio dagokionez, zer da gertatzen dena, azkenen EIP irakaslea asko konbalidatuta dute. Orduan, guk iten deuna da, azkenen, konbalidatuta dauketenai formazio fasen ez aie derrigortzen etortzea, baina eta zi metodologin bidez lan iten deunez, exekuzioko fasen bai derrigortzen diegula ikasle guztiri etortzea erronkan parte hartzea, eta EIP-ko klasen baita bertan egon behar dute. Eta hemen, berez legalki, hemen dauke instrukzioa nun jartzen duen, naiz eta konbalidatuta izan, EIP-ko klasetan baita ikaslek derrigortuta darela klase instrukzioa, ikusten duzue, fasen ez diegu derrigortzen, baina ustez baita formazio dena da hor bertan jartzen du, bada asignatura bat nun behaiek hori egin behar duten, eta naiz eta EIP gaindituta eduki, nahikoa da izatea gai bat soilik, asignatura soilik nun egin gabe dauketan behar izateko. Eta hori da azaltzen du naiz. Orduan, hemen daukuz instrukzio osoa, baina guk aurkezpena garbi dagokio. Gu garan edo entzuten dan pixkat moztu iten da. Oinarte oso, igual gu gara, beste gondo entzuten duzue, Miren eta Ainoa? Bai. Moztu inde, bai. Gure kontua izango da, orduen, segin Miren, moztu iten da, ez gondo entzuten, bai. Bale, berriro esplikako. Bai, pixkat... Instrukzioak esaten duna da, hor da, esaldi jarri dut, eta gero aparte instrukzioa daukagu, esaten duna da, bain dago modulu bat nun ikasleak daukan, kurtsatu behar duna, naiz eta eduki EIP edo beste modulun bat gaindituta, nola denak dan, lana iten da erronketan, iten da denekin bat lanean,
aldala ikaslea, esan etorri barra daukela. Guk iten dugu soilik exekuzion, baino instrukzionen arabera formazione posible litzake esatea klasera etorri behar dula. Bai? Eta instrukzio hori denentzako dago. Bai? Bai. Bueno, bai. Oin bai. Galdera bukaeran ingo ditugu, gero esango dizugu. Zuek segi, bai. Txatian galdera daude, baina bukaeran izango dira. Aurrera. Eta gero, egoera erreal bat, ziklo baten lehenengo zein bigarren nola lan egin. Bai, esan bezala gu sartzen gea erronketan, eta erronketan sartzek esan nahi du, Ainoak esan duna, bai, modulu guztiek parte hartzen dugula egoera erreal horretan. Orduan, lehenengo mailan dauzkagu 4 erronka, zea baten, ziklo baten, eta dauzkegu 4 erronka, eta erronka guztietan enplegagarritasuna sartuta dago, bai. Orduan, lehenengo erronkan prebentzioan zentratzen gea, eta ikasleak zergaitik prebentzioa hasieran, ikasleak tailerrera sartu aurretik, ja oinarri eduki dezaten. Eta bai iten dugula prebentzioa zikloari egokitzen diogu. Zer ez da berdina, instalazio elektrikotako prebentzio bat edo kirol arloko prebentzio bat. Orduan egokitzen da, bakoitza segun eta ze ziklotan eman behar da. Eta gero beste 3 erronketan programazioaren arabera zatikatzen da, eta iten duguna da erronkaetara moldatu. Hau da, segun eta erronketan ze eskatzen da, guri dagozkigun gai hauek egokitzen ditugu erronkaren eskaerara. Bai? Eta bigarren mailan 2 erronketan banatzen da ikasturtea, eta aurten enplegagarritasuna 2 ja sartu dugu erronketan baita. Bai, lehengo urten ja sartu zen, eta urten ja kasi erdi maila guztietan barneratu dugu. Hemen zein izaten den oztopo nagusina? Produktua edo zerbitzua egiteko garaian. Orduan, aigeana da pixkanaka ja erdi maila batzutan bai egindana da erronka bera egokitu eta ikaslek sortu behar duten produktu hori izan dadila erraunkan lortu behar dena. Eta bai egidala 2026-2027 ikasturterako gure erronka dela goi zein erdi mailetan erronkan sartzea, bai? Eta produktu edo zerbitzu hori erronkan barrun sortzea. Eta modu honetan, elkarlana handigoa da, zeti bai igual arazo gehiago eduki diteu enplegagarritasuna 2 erronketan sartzeko, baina aurten sartu ditugu egizan erdi mailetan eta ondo ari da zehatzen. Bai, eta hau izango litzeke pixkatxo bat guk egiten duguna. Primera eskerrik asko, Ainhoa eta Miren. Galderak egon dianak izan dira, alde batetik galdetzen zigutena zen, ea konbaliatuta daudenak ere parte hartzen dutenean, ebaluatzen dituzuen. Ez, konbalidatu ja beraia nota dute. Baina bai, erronkaren parte diren hortan, guk esatein zuk azkenen, erronka horren parte zea, orduan, talde lan bada. Eta gaina, konbalidatuta dauken horiek, askotan asko lagundu dezakete, ze dagoeneko landu ditu gai horiek, eta asko zerraxago landu dezake bestei. Eta askotan hori izate, behaiek laguntzen die. Egie da, aurkezteko garaian, ez dutela behaiek aurkezten dute, oraindik notik ez dutenak, gainditu gabe daukienak. Bai, baita egiten duguna, horren arira, saiatzen gea taldeetan, talde bakoitzan, EIP dauken pertsona bat, edo gehi albada 2, pertsona batea EIP dauketenak, gainditu gabe dauketen 2 pertsona izatea talde bakoitzan lantzeko. Bai, ze bestela ze pasatzen da, logikoki talde badain baudena gaindituta, ez edo nik hau ez dago zertan inberrik. Eta hoi bai, kurtso hasieran, kurtso honen amaieran, hau da, ekainen da uztaien, ja, erronkak egokitzen dienen, pixkatxo bat, bain badauzkeu errepikatzaileek nun gaindituta daukean, hauek talde ezberdinetan sartzen dira erronketan. Bale, gero, beste galdera egon da txatian erantzun duguna, baina, ingotena da partekatu, azkenien galtzen zuten zan, erakutze zuen jarraibide hori ia barnekoa zan, ez da barnekoa, lehen hasieran erginak ere aipatu du hori da azkenian
bueno, antolakutako zuzendaritzak, Eusko Jaurlaritzako zera hezkuntza sailen danontzako izango dan jarraibide bada, bai, eta da hemen agertzen da nau. Orduan, bueno, ba, erantzuten galdera horri, eta zuek Zainduarentzako jarraibideetan, adibidez, hemen ikusten duzu ez, bigarren ezaugarrian C atalean hori da bertzen da, nahi gozue begiratzera jun edo nahi gozue aurkitu, ez, azkenien hor dago, ez, bai, aipatu dugu Googleen gure aurkezpenien, eta bai Tolosaldea peatara dago, ez, azkenien Tolosaldea hortik heldu da, eta, bueno, ba, azkenien lege baten barruan gauz, ez gabitzetan ezer ez dana legezkoa, beraiek eskubidea daukate, baina hemen badago beste lege bat, hau bentsat babesten duna, ez? Orduen horrekin pixkat jolastu dago, eta azkenien irten bide babiatzea da, ez? Orduen zuek jakintzeko hor dago zuen, bale? Zer beste galderarik dauko zuen? Aurkezpenen inguruan, edo guk azaldutakoen inguruan, ikastetxeei bai Barakaldo, Goierri, Eskola, Don Bosco, edo Tolosaldean galdera eman baldin badazue egitea, bai idatziz edo haoz, bai, erantzengo dizuegu. Osaiatuko gara bintzat. Eta bitartean eskerrak eman lau ikastetxeei beraien esperientzia gurekin partekatzeagatik, nik uste hemendik denok aterako ditugula gauza interesgarriak, ideia berriak behintzat, ikasturte bukaera honetan urrengo ikasturterako martxan jarri, behintzat horria planifikatzen hasteko, eta hoixe. Bezerik gabe, galderarik ez baldin badago, hemen gaude, zazarantza baldin badazue. Badakizu grabatuta gelituko dala, eta gero bai talenteko webgunean ikuko da zu eskura, erabilitako aurkezpenak eta erabilitako grabaketa honen nahi desunen berzik usteko. Bueno, eskerrik asko da noi, etortzeagatik eta eskerrik asko ikastetxeei, zuen parte hartzeagatik, nik uste dut oso lagungarri izan dela, bale? Bihar beste saiotxoa badaukau, osake bihar asko berriz elkarrikusiko gara, bale? Eskerrik asko da noi. Arte. Agur.